nik gauean. Horai, ez naiz gradu izango. 1000 gradu baizik. 1000 gradu, ai gaixo. Ia, prestar gaitezen, behar ditugun gauza daktu. Sorpresak beteriko eguna baita. Ia, grana. Zer beharko duzu etxangoa? Ekarri du helikoptero ultrasonikoa. Bai, bideokonsola, tableta eta sakelekoa. Eta, moskitoak akabatzeko bazooka! Baina zer diozu txotxolo? Ia, eta, hemen eta mankulorik. Batxila, otarrua, fruta eta fritu lehorrak behar dituzue. Katxiflora urarekin. Eta kuadernoa zuaitzen oztago gordetzen. Eta iparrorratza. Etkatzeko. Eta bideokonsola ez? Seguru ez garela azperduko! Gran, metian naturaz azatzeko gogoa duzu, ezinezkoa da aztertzea. Goazen behar ditu baino lehen. Bai! Venga, ondo pasa! Izakien bakarrik egin alduzuela. Ai, ama, eta zuaitza
dizute berba. Baina zinezkoa da. Eta zertaz itxegingo didate. Gizaki bizidun bakoitzak berez eregina dauka. Eta horretaz hitz egingo dizute. Eta zein da zure historioa. Nik mendeak daramatzat basoak zaintzen. Bitxoriei bizitokia ematen. Hasi berria sortzen. Gauza asko ikusi ditut. Wow, denbora asko! Hori suertea! Nik ez daukaten beste denborarik, eta aprobetxatu behar dut! Loreak, ederra, politxa, baina hori zimutzen gara. Horregatik, aprobetxatu behar dugu! Goazen jolastera, kantxatzera, kantatzera! Jolastu dezagun elkarrekin? Bai! Ui, Zuaitxa! Zuk ez duzu jolastu nahi! Nik ez dut jolastako beharrik. Hemen geratu naiz. Jolastu lazai, loretxoarekin. Lorearekin moskeatu zara. Mosketo asko moskeatzen gara. Moskeatu zara. Loretxo bat ezagutu dut, eta... Eta bantzara, Eusebia, berriro negarran hasi diozu! Lasai, baina mutiko! Etxako dikuzu zertatik zaurena garrez! Maite ninduen
egon triste. Maitasuna ez da triste egoteko kontu bat. Ez, maitasuna zerbait pozgarria da. Laukazko pizza bat jarria bezala. Maitasuna... abentura irudi bat izan daiteke. Indio eta bakeroen pelikula bat. Maitasuna baratze bat da. Baratze bat? Bai, baratze bat. Maitasuna zaindu behar duzu, ortuan landatzen dituzun barazkiak bezala. Barazkia!